Izan aldezu denborarik txapelketa eta finala perspektibaz ikusteko? Egia esan gutxi, denbora, uste denborakin pixkat, distantzia pixkat behar dela eta nahasten zehala zure sensazioak egunekoak, ez? Eta zure sensazio fisikoak, azkenean sormenaren baitakoak, baina fisikoak, ez? Mentalak, nekea, saiakera, bilaketa, nahi eta ezin izan dezun momentua, asmatu dezun momentua, eta horrek uste duen neke oso fisiko bat, kontrastean jartzen hastezeak kanpoko jendeak daukaren ikuspegiakin, sentipenakin, balorazioakin. Bilaketa aipatu duzu eta norantz edo zeren bila? Bueno, kasu honetan bilaketa izan zen, eta lana batez ere goizeko saioan kokatzen dut, ez neolako nahi bezin argi eta orduan beharsoak ez zaizkidan etortzen nahi bezin diziratxu, nahi bezin parez pare, eta gaiak ere momentu batzutan nahiko zailak egin zaizkidan, eta orduan bila zentzu hortan, ez? Gai honi nondik atera zukua, eta burua ere argilun horietan, edo lanbro horren eta argitasunen arte hortan, lana bide horietan, ez? Pixka zaintxu egin zaidan goizeko saioa zentzu hortan, tematikoki eta nire lanbroagatik seguruna, ez neolako seguruna estuasunagatik, sartu behar nintzalako finalea, eta txapelketaren molde horietan nire burua saharazten ibili nintzan, eta horrek ematen du nekearen edo sentipen bat, eta hala izan nuen goizean. Atxaldean aldiz, nolabait klima hortan egokitu banitz bezala, beste sensazio bat atseginago izan nuen. Entzun zintugun esaten patxaratxu aritu zinela behintzat, edo behintzat aurten patxaratxuago egon zarela. Bai, kezka neukan nola aurkituko nuen nire burua, golpetik finalea sartuko nitzalako, ez? Eta lehen izan ditut esperientziak, denetarikoak, zuzenean sartu izan nitzanetan ez nintzen oso eroso sentitu, asko estutu izan nintzen aurreko bi finaletan, da kezka hori neukan. Eta uste baino hobeto sentitu nintzen, goizetik ondo neon, aldarte honean neon, konfiantzakin neon, pozik neon, talde horregatik, egunagatik, hori ospatzeagatik. Uste dut, zazpigarren finala izateak ere ematen diola beste patxara bat denari, ez nuen izugarrizko ardura, atzera bueltarik gabekorik sentitzen, derrigo irabazi beharrik eta holakorik. Han egotea beraian niretzat zentzuzko gauza bat zen, eta suerte bat eta opari bat, egun horretan talde horrekin leku horretan egotea. Orduan, uste dut horrek eman ziala nahiko aldarte honean juteko modua. Zerri ematen zenion garrantzia? Alde batetik Iruñan finala izango zala jakiteak motibatu ninduen izugarri, baita txapelketa honetan parte hartzeko ere, eta horrek zentzu handia ematen zion denari hasteko, kontestu bezala. Kontestu soziolinguistikoagatik, Iruñako bertsogintzagatik, bertso eskolengatik, hango euskalgintzagatik. Horrek poza handia ematen zian. Bestetik, osatu zen taldeak baita ere zentzu handia ematen zion nire aurtengo txapelketari eta txapelketari berari bertsogintzaren ibilbidean nire ustez, ez? Aski aipatua izan da, baina belaunaldi berri baten sarrera ikusi dalako, eta bi emakume gehiago sartu zialako finalean, ez? Emakume holtzakideak aipatu dituzu, hasieran Alaiarekin hasi zenuen saioa, eta gero arratsaldean Nerearekin ekin zenion lehenengo lanari. Momentu horiek zer izan dira zuretzako? Nik uste aurretik kontuatu naizela, ez? Han momentuan ere jabetzen nintzen kanpotik ematen ari ginen irudiaren indarraz nolabait eta esanguraz, ezta? Irudi horrek bazeukala esangura bat eta indar bat, ez? Eta bazeukala errebindikaziotik ere eta hemen gaude batetik ere, ez? Guk, nik behitzat momentu hartan nahiko lan neukan nire burulanetan eta pentsamentuetan, eta nik poza sentitu nun bai Alaiekin eta bai Nereakin konplizidade intimo moduko bat, baina, han momentuan eta gehiago eman nion berso lanari. Noiz eseri zinen gustora, noiz zaritu zinen benetan nahi zenuen bezala? Ni aldartez eta ondoen, argien eta lasaien eta argitsuen buruzburuko temako saioetan aritu nintzen ametsekin. Uste bioko asko lasaitu ginala, piztu ginala eta relajatu ginala, dena irabazita zegoen, edo zer gertatuta ere. Eta nik uste nire burua argitsuen hor egontzela, hortan ez daukat dudarik, bai dena ikusten nuen, dena etortzen zitzaidan, dena hori izan zen momenturik brillanteena niretzat, nire barne sensazioan. Emaitza aldetik edo, adibidez, nekezago egin zitzaidan, baina gustora egin nuen adibidez atxaldeko bakarkakoa,
bi bakarkakoak, horiekin ere betetasuna sentitu nuen, eta gustura geratu nintzen. Gaultzakideak nola ikusi zenituen? Nik besteak ondo ikusten ditun, ez nun erabat zehatz segitu saioa, baina dinak argi eta ondo ikusten ditun, eta gero feedbacka ere ikusten nun beroa zela, eta nik denak ikusten ditun ondo. Egitan gaina, adibidez, lehenengo aldiz egon zirenek, eta lehenengo aldizan kantatzea oso gauza zaila da, ze testu inguruak asko aldu, eta tensioak eta emozioak asko presioa handia sortzen dute, eta nik uste hirurak bikaina ituziala. Bakoitzak eduki zuen bere eginala eta bere txispa hori, ez? Eta zure txispetako bat izan daiteke txikitasunean edo detaileetan zentratzea gai batzuei eutsi eta lurrera ekartze hori zuk nola ikusi zenuen? Bueno, nire ahalegina bazen kostienteki gaiak lurrera ekartze hori, ez? Gaiak pixkat txapelketan ere askotan nahiko planteamentu neutralak egiten dianez, arriskua daukate pixkat inunez batean gehatzeko. Eta nire ahalegina bazen horiek denbora hauzen ekartzea lurrera eta lotzea nolabait gertakizun erreal eta inporta zitzaidanen batekin. Eta hori izan zen nire ahalegina gehien bat. Hipotesi hortan geratu zaitezke gaiak planteatzen dizun eszenaren narrazioan edo pixkaten istorio hori soluzionatzen, gaiak planteatzen dizun afera hori soluzionatzen, edo saiatu zaitezke gaiak planteatzen dizun asunto horrek atzean leukaken gaiari heltzen, ez? Eta ez hainbeste narratiboki soluzionatzen egin dizuten planteamentua, baizik egin dizuten planteamentu horrek atzean daukan gaiaren zuztarrari heltzen. Nire autua bigarrena zen, ez da berria, lehen txapelketetan ere jo izan dut beti horretara, baina aurten akaso nabarmenago edo behartuago sentitu naiz horretara. Oro har txapelketa hau nolakoa izan dela esango zenuke hasi zenetik bukaerara arte? Enez atrebitzen balorazio bat egiten, ze azkenean ni ez naiz parte izan bukaerara arte eta pixkate arraroa zaitez. Gora beratsua esango nuke, arraroa momentu batzutan, ederra beste momentu askotan, bertsolari askoren ekarpen oso ederrak, finalea pasa ez dianak, eta zorionez bain plazaz plaza edukiko ditugunak. Gazte jendearen, gazte bertsolarien eta ezein gazten aldarrikatze bat beren buruarena, eta uste, horrek plazara ekarriko digula, lehen ere badago aski garanti, eta horrek plazara emango duela oraindik ere jende ahots gehiago, jende gehiago, beste indar bat, ez? Ze uste duzu utzi diola final honek, Nafarroa Arenako final honek bertsogintzari? Bueno, hasteko esango nuke Nafarroako bertsogintzak eman digula finala, han izatea. Nafarroako bertsogintzak, bertsoaren lanketak, bertso eskolek, euskalgintzak, kulturgintzak oro har, eta Nafarroan egiten ari diren lanak eta bizi den mugimendu kulturalak, berak eman digula guri finala aniteko aukera hasteko. Ondoren finalak espero dugu ustea erresonantzia bat eta ustea baita ondoren bat eta ustea referentzialtasun bat, hango aurrentzat, zer den bertsoa, zer den euskara, ustea jendeari hango euskaldunei eta euskaltzalei indar bat segitzeko lanean, segitzeko sormen lanetan, artean, bertsogintzan. Espero dut hori ustea gure neurri txikian, ez?